Niretzat magikoa zen, egunkaria zabaldu eta barruan beste egunkari bat topatzea, guretzat egindakoa. Amatxo, kontatu beste bat! Liburu baten antzera, istorioak biltzen ditu Mantangorrik gure horrentzat, aktualitatea gustoko duten tonu eta ritmoan. Eta ez bakarrik hitzekin kontatutakoak, baita irudiekin, jolasekin, puzle ederra da. Ez geratu azalean, joan mamira, zatoz festara. Mantangorritu zaitez,